Iepala! Ai, ama! Zer leku dotoria. Badaude motorista batzuk, gustatzen zaiela, penintxulan huelta eman, leku bereziak ezagutu, ondo jan, eta ederki pasatzea bai. Baina, begiratu, badaude beste motorista batzuk, egurrean ibiltzen direnak bai. Egurrean, gaz ematen motorari. Zirkuitu berean, huelta eta huelta, Kaixo lagunak, eguerdion, eta ongi etorri bikote. Aratz eta naiz. Zer modu zaudete? Ondo. Bai. Hemen ibili naiz esaten motorista eraskotakoa daudela, batzuk paisaiak ikusten daola, eta beste batzuk eurrian ibiltzeianak, ezta? Bai. Zuez, zeintzu zeate? Egurrian. Egurrian. Bueno, gehore esatu bi motako motorista daudela, batzuk erori dianak eta bestiak eroriko dianak. Zuez zertzeate? Erori dianak. Erori dianak, ezta? Bueno, eta, motocrossen ibiltze zate. Anaiak zate, bilok karrera berdinan itezu parte hartu? Bai. Eta zenek zenei ematezioak eurra hemen. Hortxo ibiltze zeate. Segun ze karrera. Segun ze karrera. Bueno, eta zukalden, zemuz moldatze zeate. Txarto. Gaizki? Bai. Ondo janberdik gaur motorrian askarri biltzeko ere bai, Bueno, ikusiko zue, eundoko amaiketakoa prestatuko dugu. Ogi erbatian, osagai mordoa sartu, tomate saltxain, piperra pregitu, eta aldi berian, hemen, datza, eman bertzio hemen bai, Aitu, motorrai bai, baina labanei bai, ados? Bai. Venga, bikote, eta adi lagunak, eurrian ibliko gehiata. Bueno, lagunak, eta bikote, ikustezu hemen zenbat osagaiak haun, lan pixka da hau, Bai. Bueno, hemen, ogi errak hau, ogaza bat, irikiko deu, eta ingo deuna da mamilatea eta bertan osagaiak sartu. Ingo deuna da patata prejitu, tipula eta batzui freskoakin. Hoi barruan sartuko deu. Gio mendazkaun txerrikik, txistorra, olki, irugiarra, urde azpigo, ere bai goxatuko ditugu, eta patatan gainien jarriko dugu. Baina horrei lehendabizi ohetxo bat ingo diou tomatiagin. Tomatia, tipula eta batzuetan goxatuko dugu, tomate saltza prestautak haunean, eskai pixka botako diou, eta jarriko dugu tomatia lehendabizi. Gero patatak, gero txerrikik, eta hoi gutxi balitz jarriko jo arrautza pare bat gainean, gazta raiatua eta labea sartuko dugu gainerretzea. Eta, gero ingoitu gordazkaun piperroiek, frigituta, gainen jarri eta goxatzeko. Ados? Bai. Bueno, eurra emateo zuen, guain laban nahi eta lagundu inberdia zuen lanian, A ber, hemen, bitako batek tomatiai mamilateako jo, bale? Eta tomatiai mamilateatzeko, hemen dakau boltxo bat, hemen tomatia, hau inberdekenaek, erdik amostu, bale? Hau hola jarri, ikustek hemen hola, ezta? Kontu zibilia izatik honek moztuitik, Orduan, jartzeken nien hola, hau, plano aldu, eta mami guztia etako jo. Eta gero azalakin eskuan gadatza izenean, hori organiko gotatzea, bale? Vale. Venga, enaitz, hau, ire lana. Aratz, eta enaitz, ondo hain hauk, ezta? Bai. Vale. Ikun guaiz holkia eta txistorra mosten, bale? Gero salteatzen juteko, bale? Inberdekenaek hori moztu, eta plater hortan bertan laga. Honi ingo jokenaek, azalak endu, mamilatea eta hemen jarri. Eta txistorra, puxketetan itendek, eta hemen jartzen dek, bale? Venga, oizuen kontu, eta nik esan dakua. Jarriko, tipula martxan batzui freskoakin, eta beste alde, tipulina baratzuriakin. Eta hemen, mingaina eman bertzio. Motoran gainen isilikan, jutezete, baina hemen zugaldean mingaina eman bertzaio, bale? Bueno, kontatu, esan dezuen motocrossen ibiltze zeatela, ze kategoritan zehazki? Hor kategori desberdina daude, ezta? Bai. Zenetan ibiltze zeate? Ni biltzena 2,5, MX2. Biterdi, Bai. MX2. Lau.
lauterdi. Lauterdikua edo 2,5? Osa, 2,5 lauterdi. Esplikatu ondo guri, egu pastelerua bea eta zer da zehazki hori. Lauterdikua, zer da, 2,5 ditzea, leheno 2 tiempos alako eta guain 4 tiempos lauterdikoa dira, ez da? Bai. A ver, esplikatu hori. Eta beste kategoria zein da ona? MX2 Junior. MX2 Junior, vale. Dala, nik itxanotela karrera, da aldozula inkorrika 125 kuaz edo bita erdikuaz. Vale, osea, 125 alin baek 2 tiemposaek, ez da? Eta biterdikoa 4 tiemposa. Bai. Eta zuek ze kategoritan itzezate? Bio berdinan? Ez. Diferentien. Diferentean? Osa, karreran, gaz, karrera igualien. Osea, karreran elkarrekin zoazte, Bai. vale. Bek rallit, bueno, subidetan ibiltzen dian bezala, baina bakoitzak puntuazio Hori da. desberdinak ibiltzen dut, ez da? Bai. Vale. Eta, izaiz gazteo, eta nahi baino mota ondillo eramatek? Bai. Ez? Aldrebes. Izarro aiz. Bai. Vale. Eta, noiz aldatuan, izergatik handakak moto ondillo, eta beak zeratik ez dira eramaten nire moto Adinaz. berdina. Adina gatidek? Bai. Vale. Leheno esan dezue, Kantabrian ibilizatela, ez da? Nola izan de karrera hori, ader? Nola ziak, etzekiat, puntuazio zenba buelta man berdian, o kortiak dauden da pasein biardan manga, o kontatu pixka guri nola dijoan historia. Karreria duretan daude 20 minutu eta 2 huelta. Vale, 20 minutu pasatzea nian, 2 buelta gehiago eman berdia, bukatzeko. Hori da. Bai. Vale. Eta, zenbat parte atzaile ateatzen zeate hor bueltaka? Segun ze karreratan. Adiez Kantabriak hontan, 20 edo. vale. Apur bat gehiago igual. Eta ze gertatu ban esan dezuela, ez zuala inondokun karrera, ze gertatu ban? Lehengo mangan hasi jaten, hau, miño. Mina hemen, Bai. Eta ezin hauen ebatu ondo motorra. eta zein nuan, retira benitzan? Bai, Tira benitzen. Hau, mar. Eta, irekasua ze gertatu ban? Bota insustien eta gero ja kantzauta eta... Eta ez nahi ondokun. Ez. Vale. Ibizak aratze, Atea berdek txoixua tabla gainea, vale? Eta tabla gainea muztu. Bestela labana muztu ingoiak eta. Vale, goiak arrazoi, oso ondo. Eta orduan, karrera, zer da, manga hori tea, eta ja hor ondo iteunak irabaziteu, eta ja, geho etxea vuelta, o zer, ez dago Bai. beste proban bat, edo nola dijo historia. Hasieran die libriak. Osa, 20 minutu ero, Bai. libre. Eta gero die 2 manga 20 minutukoak. Vale. Eta, bi manga horiek 20 minutukoak itzekoan, bigarrenan jaetzen jaten ez datea, o zer gertatu ban urrengo Ni ez. mangan? Ni Ez. Ni bai. Ibai ateitzan, da zer gertatu ban. Berdin, jauzi nintzen eta txarto. Gaizki. Bai. Buena, mar. Bueno, urrengo proba non da kasue. Da faltzez. Altzez. Vale, ordu Nafarroan, ez da? Bai. Vale. Eta, horrea ze, ja motiba oso azte edo ze? Bai. Ondo prestatuta zoazte? Vale. Horra adibidez, nola itea? Adibidez, salida danak bate ateatzen zeate, danak hilaran jarrita? Hasiera hori polita, izango, gorro raskara, atea beharrek, ez da? Bai. Bai. Eta nola egiten dezu hori? Hori asko entrenatzen da, gorputza aurrian jarrita, o nola egiten dezu Bai, hori? gorputza horrien jarritxa. Eta, zirkuitua. Oso desberdina izangoa Kantabrian egon zinatena edo guain Nafarroan topatuko zuena? Bai, faltzesekoa da... eske Kantabriakoa zan areia, eta Bai. faltzesekoa da gogorra ba. Eta zuek nun moldatzen zato beto, guain hobeto ibiliko zate edo ze topatuko zue? Nik usteot hobeto ibiliko nazi. Bai, Bai. Hombre, gaizki txarra izango ban, ezta? Bai. Okerro. Eta hauze, landuek, finazioa junaiz, edo zein dek hori entrenatzeko. O masagistan junaiz edo zein dek? Bai, Naiz. fisiora. Fisioa. Eta bai. Eta, igadibidez, aratz, nun entrenatzen zue hau? Zuek eskoriatzako zeate? Bai. Hor bertan bakazue zirkuito bat? Ez, faten gare Mirandara edo Aro. Vale. Eta hori zer dek, gogorra edo ondarrezkoa, o zer nolakoa? dek? Gogorra. Gogorra. Bai. Eta askotan jute esate, junda etorri, o... Bai, junda etorri. Astegunetan ezingo zuen, no? Asteburutan jute esate, o nola moldatzen esate? Gure aitak albadau faten gare asteazkenetan. Asteazkenetan jute esate. Bai. Vale. Eta, area jun asteazkenetan, da zenba guelta ematitu zuen, nola izatek entrenamentua? Entrenetan dau, karrera baino berdin, edo gehiago. Osa, 20 minutu, pues, entrenauko 25.
pizkake jo, lase egiteko. Eta entrenu aldetikan. Area junda, zuen entrenetu azaldia, bakarri motorran gainen ibiltzea, o egiten dezu adibidez, ez dakit, bizikleta, o gimnasioa, o ze beste gauza egite dituzu entrenatzeko? Han bakarri motorrien, baina gero batzutan behai bizikletan edo. Bizikletan zen, mendiko bizikletan eba, ego errepiedekuan, mendikoa. Mendikoan. Eta bizikletan 20 minutu baino gehiago biliberko zu, ez da? Bai. Zer mati ditzezate? Ez dakit, buelta bat mendira eta... Eta horre elkarrekin ibiltzezate ere bai? Bai, batengare gubixok aitatxokin. Aitatxokin, eta hor zenek zenei emateziok egurra bizikletan gainean. Antzeko? Bai. Eta bizikletan zibil bertzete, lasai? O arrotu inbuten bazate eta min hartzen behar, geho karrerako gaizki, ez da? Bale, eta entrenatzen zue bizikletan, eta adibidez, crosseko motorrian ezin da mendian ibili, ez da? Horiek ez da matrikula ikan, ez da? Baina adibidez, enduro bat edo badakazue mendian ibiltzeko eta hola? Ez dauko. Ez dakazue? Zeratik, kan? Ez dela arrotu itezeate hola, ose? Bai. Paspare. Bueno, hau, botako jat. A ber, nire nazutan itxoketa. Patata honea botaia tipula gainea. Bale, eta honea bota berdi jat. Hau dek, tomatia botatzeko. Bueno, bagitxestik, txerrek etxarreka. Bueno, eta, orduan, zenbagarren urtia da ja txapelketetan zaudetela hor, buru belarri hor ja eurra ematen? Ni beratzi urte edo 8, eta bera 11 edo 12. Ja, inbeste denboa zoazte, Bai. Jo, eta zenbat urte txokin hasi zinaten ba? Ni hasi nintzen 6 urtekin? Bai. Katxiz, lamarri, eta zinei aitak etzitxan usten ez da bizileta, hartzen 6 urtekin. Zuedaga, zue suerti, ahi. Eta hor ja zuzenian ja kroseko motuak indaula biltze zinaten, nola zigua? Hasieran faten ginen mendira. Hasieran mendira bote zinaten. Eta mendira biltze zinaten, moto txino txiki horiekin, edo? Bai, Eta hor ja hartu zenuten xarma pixkat. Eta zuen ideia beti zantzan gero ja lehiaketeta pasatzia, o zein zan zuen ideia? A ber, guk fangitzen egon baten Mirandara ikusten kotxiak dau zirkuitua, ez? Kotxiena. Bai, trompok eta ibiltzeiana, no? Miranda horreko zirkuitua. Bai, eta ikusi gauen zirkuito bat motorrena, eta urrengo egonien fangin giten. Eta zauen tipo bat, Joni Diaket, ikusi zuzkula eta esan zuzkun nahi gauen entrena berekin eta holan, eta holan hasi izan dana. Eta hasi zinaten entrenatzen, eta noiz eman zenuten ja salto hori. Ja, oso gazte, ez da? Zemat urtekin aurrengo karrerak? 10 urte txokin? Karrera bat, gauen. Eta hor, ze motokin azte izea? Porque hor ja ezin nuen hartu 125 atola, oso ondi egoan, ez da? Ze motokin hasi zinaten karrera horiek? 75. Eta zer dia, minillak greba edo ertainak edo zen motatako motorra zian? Txikinak. Bueno, laban nahi eta nahiko lan indezu, etxian pizka gehiago lagundu, Ja, kapasa baseate, jaten bakarrik ez ibili etxen, Bueno, hemen indeuna da, lehendabiziko urratzak inditugu. Indeuna da, tomate saltxa martxan jarri, eta holkila salata guzti jarri, baina, bueno, hone igurra mongozio. Tomatia martxan, eta patatantzak gore, tipula eta baratzui freskua martxan. Bueno, hau bai joak, txerrek etxarreka. Bitarten ningo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea. Supai, Cocktail and Food, ikusiko zue, kiston kotel mordobazka, eta janaria berezi jiteue, peruarra. Oazen ikastea. Kaixo Joseba, eguerdion. Gaur Bilboko Alde Zaharrean gaude, Paola eta Amaia, eta Supai Cocktail and Food aurkeztuko dizugu. Supairen sortzaileak Brian eta Paola dira, beraien bigarren proiektua da, lehenengoa ezagutzen duzue, Kaia Kokteleria, Portugaleten kokatuta dagoena, eta proiektu berri hau iazko urrian zabaldu zen. Koktelgintzan espezialistak dira, eta horrez gain Peruko janaria eskaintzen dute. Beraien helburua Bilbora Peruko zatitxo bat ekartzea da.
Eta beraien platerretan Peruko sukaldaritza tradizionala gordetzen da. Oso harrera ona izan dute eta espero zuten baino asko hobea. Gaur egun, 20 koktel baino gehiago eskaintzen dituzte eta danak Paolak sortuak. Hemengo koktelik arrakastatsuena La Pachamama da, hau da, Amalurrari egindako omenalditxo bat. Gainera iaz, Paolak Bizkaiko koktelari onenaren saria irabazi zuen. Eta orain, nahi baduzue, pikoteo kartaren plater gozo bat egingo dugu. Hemen gaude, errezeta egiteko prez, perka tiraditoa izango da, eta Robert, hemengo sukaldariak lagunduko digu. Azteko perka hartuko dugu eta limoi zukuarekin, laranja zukuarekin, erremolatza, azukrea eta gatza nahasketa batean sartuko dugu mazeratzeko. Eta nahasketa hau, 24 orduz utziko dugu mazeratzen. Errezeta hau, Peruko errezeta tradizional bat da, zehazki Nikkei sukaldaritzakoa. Hau da, Japonia eta Peruko nahasketa bat. Eta gero prestatuko dugu botija oliba tigresnea. Olibei ezurra kenduko diegu eta tigresnearekin irapetuko dugu. Botija olibaz gain, beste 3 tigre esne mota ezberdin erabiliko ditugu. Bata rokoto piperrarekin eginda dago, pizka bat pikantea da, beste bat kokoarekin eta 3. aji piperrarekin. Eta orain, platera aurkeztuko dugu lehenengo arraina safletan mozten da, eta gero koko tigresnea botako dugu. Errezeta hau oso berezia da, batez ere oso koloretsua delako eta bere zaporengatik. Eta esan beharra dago, Zupaiko errezeta izarretako bat dela. Eta gero rokoto tigresnea ipiniko dugu. Ondoren, botija olibaz egindako tigre esnea gehituko dugu. Gero, aji horiarekin egindako tigre esnea botako dugu eta azkenean boniatoa, tomatea eta tipula. Beno ba, Joseba eta konpainia, hemen daukazue perka tiraditoa eta badakizue, dastatu nahi baduzue, etor zaitezte Zupai Cocktail and Food. Agur! Agur! Aupa, kuadrilla, gora janari hori, ze itxura, ze pintxite, arraxuegola arraina erdigordina eta olako gauzare jate aldituzue. Bai, itxura erra eta koktel batekin, ezin jo, Besarka da hondi bat eta urren arte, gurian jarraiteko, hemen ja usaila errazioak, Txistorra eta odekila eta jatezu ez, ta? Ni bai. Ez, ikez, ibai. Ni bai. Bueno, zeu zeingo jau, gero jarriko jau eta patata jango, ez da patata pintxatuko eta urde jaztiko, ez da? Venga, danan zako dengo eba. Bueno, ingo deuna da, baitu. Ni patata zurituko temen tipula eta batzu ifesko botatzeko. Eta zuetako batekin behar duna da, honei zuluein berdio, nahiko goian, hola? Bueno, baitu, zerradun laban hartuko jau. Kontu zea, zerradun labana, emateu ez du lan mosten, baino asko mosteu eta gaine aberi jeitiak, orduan. Erdin heldu hola, eta jun horrela iten, traka, eta txapela guzti jatea, bale? Eta gero mami jateako jo, bale? Eta bestalde, beste batekin behar duna hemen, irugi jarrai, guzti zuen hemen gor puntxu badakala? Bai. Bale, ite jokena dek, puntillakin gor puntuak endu, eta bestia tiretan moztu. Eskoakin? Labanakin hobeto, bai, eskuakin, bueno, a ver, eskuakin ere batzutan ondo ateatzek, baina ikuste karagillakin juten dek, orduan. Han jogola bazterretik han, vale, eta gero hola tiretan moztu, vale? Venga, hoi zuen kontu. Eta ni patata zuritukoet, bertan goxatzen jartzeko. Bueno, egon geha, motocross modalitatean ibiltzezate, vale? Motocross motorrakin, gauza desberdinak egiten dira, batzutan ite due freestyle da, hola saltuak eta holako historiak, ez da? Holako ikin alde zue, oendik anez? Ez. Eta eunen baten probatuko zue, o hori ez tekidea oendik an? Ez, ondio ez dauko... Hor bazitxon artista, no, torronteraz eta horiek ikuste eta jungo zinaten, ez da? Eta zuek adibidez, orduan,
Olako ikeste zuen guendik aniten. Ez. Vale, zirkuituan ibiltze zaten nian. Zirkuituan, zenbat salto daude, zenbat zulo, zenbat peralte, nolako zirkuito luziak izaten dira, zenbat denbora niten da vuelta bat. Segun zirkuitua dauko bere saltuak eta holan, baina denboria más o menos izaten da minutu bat eta 50 eta hortik ibiltzen. Nahiko luzia, minutu eta 50, ez da? Horaz, azkenian, 20 minutu, eta gero bi vuelta gehiago, hor esaten zuena, forman euki berdek, hau eskumotorrak eta alde hauek, gorrak euki berdia, ez da? Bai. Eta, zezan behar nizuen. Esan dezue, ja, pare bat txapelketa egin dituzuela, bueno, bigarren goita zoaztela, zenbat lehiaketa dazkazue urte guztian zian? 8 edo 9 hortik ibiltzen da. 8 edo 9. Bai. Eta gero, danak puntuatzen du, o nola dijo, arrankina nola ziak? Nola moldatze zeate? Nola... Das, entrenuak, Bai. karrera baten, entrenuak eta 2 manga. Eta, entrenuetan ez tozu hartzen puntuak, Bai. baina karreretan itxen bauzu lelena, hartzen dozu eta 5 punto. Vale. Eta beste mangan itxen bauzu lelena, pues 25, pues holan 50 punto. Eta bigarrenak hartzen da 22. Vale, eta hirugarrenak, 20. eta zenbat puntu arte, zenbat garrenatik atzea ja ez da puntuatzen, inberda top 10 o top 15 puntuatzeko, o norin behar da? Bai, hortik ibiliko da, top 15 edo. Top 15etik atzeiten bazu, ez ezu puntuatzen, ez da? Eta adibidez, esaten bazu 8 lehiaketak kasula, danak puntuatzen due, o badao lehiaketa, o aurrenengo bostak onenak hartzen dira, o nola egiten da hori? Danak izeten badi Euskadikoak bai. Vale, osea, Euskadiko txapelketan barruan egon behar du? Bai. Osea, Euskadiko karrerak puntuetan daui bakarrik Euskadikoa. Vale, eta gero bestiak nazionala? Bai, pues nazionalekuak nazionalera. Vale. Eta holan danak. Vale. Eta, zenbat dituzuen nazionalak eta zenbat Euskal Herri mailan? Adez, Kantabriakoa Euskal Herriko mailan sartzen zan edo ez? Ez. Ez zan sartzen. Ez. Vale. Eta Euskal Herriko mailan zenbat zirkuitu daude adibidez? Zenbat lehiaketa ingo dituzue? Euskadin, 2 zirkuito erodaz. Orduan, ondo inbiar dia bila eta nahiko ondo ibili behar da, ez da? Horra adibidez, Euskal Herriko zirkuitotan, etortzen badia Aragonekuak edo etortzen badia Kantabriakoak, behaiek ere bai puntuatzen dute Euskal Herriko txapelketan? Euskal Herriko txapelketan ez. Osa, da, segun ze federazioetan zazen apuntauta, Vale. puntuetan dozu hor. Vale. Eta zuek adibidez ez zaudete Euskal Herriko federazioan, baina estatu mailako federazioan ere bai edo ez? Euskal Herriko bakarrik. Euskal Herriko bakarrikan. Eta hor ikusiet badakazuela lehen dabiziko postua, ez da? Bai. Badataratz eta enaitze bai, bilak, ez da? Hori adibidez nun irabazitako dira, zen modalitatetan. Hor jartzeu bat MX 85, ez da? Bai. Hoiz ez izan zen, gazteago zinaten nian? Nahi, zenbat urtekin irabazikoan hori? Hor, 12 amairu. 12 urtekin. Vale. Eta iria, aratz? Ni lengurtien. Lengurtian irabazikoan? Eta hori zeugan, Euskal Herrikoare bai? Bai, Euskal Herrikoa. Vale. Eta zenbat parte hartzaile zaudete Euskal Herrian? Gutxi, segun ze urteetan, das gehiago edo gutxiago. Baina gutxi gaze. Gutagizen bat. Eta gero hor bat zeudek, ez da? Bueno, teknika o estilo desberdina, ni surfa eta zulertzea, eta hor bat zeudek batzuk flowak ikutetukena, beste batzuk azkarrago, zuen zuen puntu fuertia, zuen nola ibiltze zeate? Ni biltzenaz lasai. Eta gero daz beste batzu, mas brutos eta... Ik flowak inibiltzea izorduan, ez da? Bai. Vale, eta zeiten dek, penaltiak adiezo kanpotikan bolitartzituko, barrutikan iztutikan, edo segun karrera no gai joan, edo... Segun. Kanpotik egoten badau beto, kanpotik. Ero azkarra, ero... Vale, eta gero salto egiteken nian zeitek, zuzen, hor bazo de batzuk, kiston flowak initeiela, hola, nola egiten dekik. Hola. Bai, kurba pixkatekin. Eta nahi irakusten nahi aiz, oa nahi pixka brutu goek, ose. Ai, brutua da. Brutua da, itxura basekak, bai. Eta, adibidez, orduan, segun ze zirkuitutan batzuk
onago izango ego bestetan, ez da? Segun nola dagoen, ez da? Segun. Bueno, eta orduan, entrenatzaileak, esan dezue, entrenatzaile badakazuela, gaztetan ikusi zuela, eta ja behakin aizeatela lanien, ez da? Eta behik, zer erakusteie, zertan hobetu berrez, zer teknika erakusteie? Zelan sartu kurba baten, posturia, zelan soetzen motor gainien, hankak zelan erun bidozun eta olako gauzak. Vale, eta, hanka adibidez hor. Horra asko ikuste, atein behar da beti, hanka, ate ez da antea berra hanka. Segun ze kurbatan. Esaten bada oso itxita, bai. Baina bestela nik uste dut. Hor Valentino Rossi karreran da atea itezilan hanka. Katxiz da, Valentino, eta nio, gero artista hutsa guan, ez da? Zuek adibidez, gehiagia atatze zuen hanka, ose zertan zuzendu bertzeate? Postura onaz, fatia. Eta zein de postura ona, hor adibidez, MotoGP-en da hola, junbiar da hemen, ez da? Hemen nahiko zuzen junbiar da, ez da? Tente, holan, eta... Lasai, gorputza lasai amateko. Claro, hor tentsioan juten baiz denbora guztiak, eta segituan nekatuko baiz, ez da? Bueno, hemen, txoixua eta holkila martxan dakau, irugila erragaina botako jau, bilduzak hori, bale? Eta, hau, omen jarri mamila, eta txapela gero gainen jarriko jau, bale? Bueno, hau da, itxura hartzen, pixkanaka. Bueno, eta, entrena hori eta zaiga hitzeiten, entrena hori da kasueno ez, adibidez, karrera jute zeaten nian, mekanika aldetikan eta ere bai jakin behar da, hor bakazue ekipo bat atzetikan, o zuek jakin berde zue hori dena txukuntzen, o nola moldatzen zaten? Gure aita ibiltzen da hori da. Aita ibiltzen da, dena txukuntzen? Bai. Eta, zer da, aberi gehiena zer gen batego? Ez, gripa huitzen da asko. Gripa huiteitu motorrak, Eta pintxau bai asko. Pintxau bai? Bai, zeharri mordo bat eta holan, eta... Eta hor adibidez, presioa nola eramaten dezue? Guk erabiltzen dugu mus. Mus zer Da, deko? como algodoi bat holan. Bai. Eta ez da Eta pintxeta. pintxautare, venga, jarraitu aurrea. Hori da. Eta, gripa hoiten bat, esatezuna, pistoia geldi biteala, gripazo bat, hor karrera tikalea, ez da, engantxoia balin baziok, hori zite, eta aita, zilindro erik eta pistoia aldau eta dana, o zilindro berri jana mateik, o nola? Albada arreglau, bai, bestela ez. Hori da. Hori zaila izango, ez da, momentuan aldatzea hori, ez da? Orduan, aita motorra konpontzen, ama tortilla patatakin, zuek, nahi deiture, bai, eunen batean ikun gona, izola ibiltzea, Hola, gusto, jungo zeate, ez da? Bai. Eta zenba motora matitu zuen, bakarrera matea, o bat baino gehiago? Bai, eruten dugu bat. Bakoitza bat? Bai. Eta nola moldatzen zatea, adibidez, hor motorra ea mateko, pentsatzen duz, karro baten eramango zue, o gero erraparatzeko, nola moldatzen zatea? Karruen eruten. Dauko karro bat, eruteko motorra, kaskuak eta dana. Eta gero montatzen zue karpa txiki bat eta hor zea, zuare bai, parrillatxu egiteko, bai. Ze jaten dezue egun horietan? Hamburguesia. Hamburguesa? Bai, Bai. Hore, goizortia, Ona. Bueno, gaur hamburguesa, hau nahi bai gero, danai itxi, eta jatia gora ere bakak, Pixak eiek izango, baina, bueno, moldatuko gaitu. Bueno, paria, ondo. Ondo pasatzen zuen orduan, ez da? Bai, ondo. Eta, hauze, azte bururo, oso azte alde batea ez behak entrenatzea eta gero bestea, ozeo? Bai, azte bururo jaten gari. Bai, Ondartza juteko den boik ez, oze? Ez. Ondartza neguan, zean motorrak indao sartzia, igual. Sartuko zinaten, Zuek ikusten zuen nahi zauzko ondartza, ez atizu, ostia, hemen motokrozian guztia, biliko nintan alde bat iteztea dunetan, Bai. Ezin dek, Ezin da. Bueno, launak, hemen behitu, tomatia murrizten nahi zaigu. Honei bota jot jagatza, piper pixka botako jot, gero perexila bota, eta ja sartuko dugu gian barruan. Txerrikike bai, behitu nola dauden, itxura errakin, ingo deuna da pixka tiragatzi. Zeratik behitu zenba koipea idan askatzen, koipe hori idan askatzen unian, ingo deuna da pixka tiragatzi, grasa hori denak entzeko bestela hemen sopa bat ingoik errasana, eta hori ez diau nahi. Eta patatak ebain martxan daude, ondo biguntzen dian nire bai ateako ditugu, papel batean pixkat eskurritu eta barruan sartu. Gero ingo deuna da pipirrak prejitu, arrautza jarri eta labea sartu.
No, bitarte ningo deuna da beste reportai bat ikustea jungo gea, bale? Vale. Ba, zehazki jungo gea talokara, Baionan dago, tanik ditu talo batzuk, ikusiko zue. Fundamentuakin da bertako produktuakin. Oazen ikastea. Egunon, Joseba, ni naiz Iban, hemen gira Baionan, talokan, Baionako merkatuan, eta irakusiko dizuet zerren taloka. Muntatu dugu taloka badela 5 urte, hemen Baionan, Baionako merkatuan. Proposatzen dugu gauza karta txiki bat, taloaren inguruan. Hemen ez duzu atxemanen ogirik, dena da taloaren inguruan. Gero nahi duzue taula bat, txorizoa, patea, olako gauzak, ari gira egiten ere, baina ogiaren ordez, badugu taloa. Moztuta, hori da gure ogia da taloa. Gure sukaldea zer da? Street food. Street food da egitea janaria, gauzanekin, baina lasaitasunarekin. Aritzeko Euskal Herri produktuekin baizik eta sasaiokoekin produktuekin baizik. Entxatzen dugu direktuki lan egitea laborariekin eta taloari esker, ahal dugu egitea gauza sinplak, baina onak. Hemen gutxi gora 5 gira. Goizetan 2 gira masa egiten, pasta, taloaren prestatzen, dena presaiteko eguerritan. Gu hemen asisten gira eguerritan, 3 arte serbitzua. Gu pixkat alfera gira, gauetan ez dugu lan egiten, salbu Baionako festetan eta udan irikitzen dugu hauetan. Goizetan atxemaitan duzue kukiak, etxeko kukiak, hartu gorriarekin eginak, bauzue gasna tarta ere, zuenaletik bezala, hori goizetan, baitugu bizkotxak, hemen bertan eginak, eta kafea, dutea, gaur ere, jusak ere hemengo direnak, hemen ez dugu Coca-Cola berik, badugu Euskola, baitugu, arnoa ere hemengo arnoa da, jusak hemengoak gira, ari gira lokalan. Hemen Baionan badugu klientea bezala, oso aberesa da, eta diretari badugu. Bikaina da, eta harima egia erraiteko, Baionan bada oinu harima bat, hor lan egitea oso goxo da. Orain, joanen gira sukaldean, Jordanekin, eta ikusiko duzue taloa plantxan. Gaur egun eginen dugu taloa, pulpok taloa. Piskat da segilodien taloa. Eta irakutsiko dizuet nola egiten den, eta nola egiten den taloa. Gure taloa hartu gorriarekin egina, eta piskat hori irina ere emaiten duguna baknean. Hemen badugu hartoa, egiteko gure taloa, eta hemen badugu hartuaren azala, deitzen dena la polenta. Azken momentuan, taloaren gainean hori eramaiteko pixkat sorpresa txiki bat. Nola egin behar da talo bat? Gu egiten dugu talo bat, hartu gorriarekin, ura beroa, gatza, eta azken momentua egiten dugu polenta. Hori da taloa hartuarekin baizik. Gero gaur egun ere egiten dugu talo bat, hartuarinarekin, eta emaiten dugu ugi irina, ez da gaur egun badugu ugi irina, eskolegian egina, biologikoa, hemen biogozien, etxa deitzen da Siminania. Egun eginen dugu erresta bat deitzen dena pulpok. Pulpok egiteko zer behar dugu. Behar dugu kolzlo, behar dugu entxalada berdea, eta behar dugu txerria labean sukaletua deitzen dena pulpok. Pulpok hori emanen dugu labean, 14 orduz, gure errezeta sekretuekin. Hori oso famatua da, ikusten dugu hamburguesetan eta emodan da, egia da. Eta gu nahi ginoen eman taloan. Talo betikoak, atxemaiten dugu txistorra eta gazta, gasnarekin. Gero badugu ere maxi betiko bat, baduzu txistorra, baduzu artekia, baduzu saltza bat, maionesa bat anetekin, baduzu beste saltza bat pikiozekin. Gero eta gehiago, jendeak ez dute jaten haragirik, odoan gaur egun egiten dugu ere talo begiak. Haragirik gabe, arautzerik gabe, eta gero eta gehiago jende guztiak jaten dute veggie taloak. Zerbitzu batean, egiten dugu 50 bat talo. Gero, baina baditugu gertakariak, adibidez, Baionako pesta edo Xingar feria edolako gauzak, egunantzak 1000 talo egiten aditugu. Ara. Pulpak egiteko adibidez, beti berotzen dugu gure haragia, eta gero lehenik emaiten dugu entxalada berdea, gero kolzlo, gero gainetik xerria, gure haragia, eta azken momentuan tipula deitzen dena pickles. Zuek bestaldean maitu duzue beti estea taloa, betikoak itxiko ditugu, baina gu gaur egun gure taloak pixkat gastronomikoak, adibidez pulpoak, adibidez begia, idekia izanen da.
espero maitatu duzuela gure talo pulpok. Mila esker etortzeagatik, eta hori nahi duzuenean Baionako merkatuan, talokan, gastatzera gure taloa, edo beste taloak. Mila eskerreniz eta gero arte. Aupa Iban, eta hori goi talo eharra indekena, teititukena. Besarka bat, eta gora zuen proiektua. Bueno, urren arte, nahi genien etorri honeak gukin kosinatzeare bai. Guriakin jarraitzeko, ogila hemen da gau. Beitu ja tomati nola murriztu zaigun. I tomati egiten ikasi egia, Urrengoan hamurgues antzako tomati egin da eman, Etxetikan, Bueno, hau, listo, vale. Hemen, beitu txistorak eta jasi itxura dagan, eharra, eta patatake, beitu, ja, biguina daude. Ba, eharki goaz. Inberdeuna da, beitu. Hemen dikan patatak alteko ditugu, eta hauek, osoikan sartzen baitugu prejitzea, bakizu ze gertatzean. Barruan baporiak gazten diela, eta buf, izton estanda ditegu. Orduan, estanda ikasiteko, hartze jauna ere gola, eta askazala sartu, bestela, labanan puntxa, tak, eta zulo bat itezio. Eta hola jaiztik lertzen. Bestelako olillo arpeira etortzezak, bale? Orduan, bitako batek, hau itia. Eta bestiak, inberduna da gazta raiatu, bale? Gazta hartu, eta bitako batek gazta raiatu, gero gainetikan jartzeko, eta bestiak piperrak zuluain, bale? Vale. Venga, zuen kontu. Eta... Eta, a ber, hemen, inberretena da patatak honeatea, txistorrak eta txoixuak iragatzi, eta laizter montaia egiten hasi bergea. Bueno, eta bikote, denboraldi hontan, zein da asmua? Zer lorpen inbiar dituzue, o zerren bila zoazte? Ni nahi dut Euskadiko txapelketan lelena itxia. Ondo, eta erresaziok o nola ikusten dek? Ondo. Zer bi karrera egiten dira Euskal Herrian? Bat izeten da Karrantzan, Vale. eta bestia itzen da Altzan. Altzan, vale, hemen Donostin orduan, ez Bai, da? berrixa da. Berri jein begaldi. Bai. Ona. Bueno, a ber aukera zekaten, Semi egin area junda... Bai. Egamango jate, Hamburguesa etxekia baino, palmerita batzuk egamango txian ni bestela, Vale. Vale. Hobetore bai, palmerita gustatzen zaizkiko orduan. Ondo ziok hori. Bueno, hemen hau agigate, atzen ez dakit daudana hor, hogi barrun sartuko zaigu baino ba, ez dana sartzen jango deu, aparte. Bueno, eta ire helburua zein dek, Aratz? Niria bai lelena itxia. Lehenen aitia. Bai. Eta, saia ikusten dek, o... Bueno, nola ikusten dek asuntua? Saiatuko naz, a ber. Saiatuko aiz? Bai. Hoi zeuru, ez da? Ez zaitezte erori, eta ire hau entrenauta juna, ez da? Eta, esan dezu, gimnasio pixkare baitezue, hoi dena entrenatzeko, Bai. ose? Faten gare, bueno, ni fatenaz gimnasiora. Aztian zenbat bier. Bi aldiz. Bi aldiz? Bai. Bueno, eta itzein dugu aurtengo helburua zein dian, eta haide zurrengo urteko eta helburua zein dian, peluzea zein da zuen naia edo. Urrengo urtien nahi duguin Espainiako txapelketa osua. Espainiako txapelketa osua. Bai. Vale. Eta hori, ostras, desente karrera izango dira, ez da? Bai. Eta hor maiare igo ingoek, ez da? Asko, Hor bai. jendia gurrian ibiliko, ez da? Asko, bai. Eta, moto berdinan, adibidez salto ingoek moto handio batea, edo berdinakin nahi jarraitu? Berdinakin. Berdinakin nahi jarraitu. Bueno, txiri. Eta, zein dia gustatzen zioen zirkuituak estatu mailan edo? Hor, adibidez, Madrid alden da, hor Katalunian oso amorratu dituk, ez da? Bai. Horrengo dituk Bai. zirkuitu edarrak, ez da? Ni naukon bat Katalunian, Bai. Belputx, baina itxin daue. Eta, orduan, besten batea junberkoeko, ze? Bai. Bueno, hemen hasi gaitu montaia egiten, Tomatia, oinarri bezala jarriko dugu hemen. Vale. Eta azpi nola jarriko dugu. Oetxo bat tomatiana. Vale. Hoi, listo. Guain, patata batzu botako zizkio. Gio, txerrikik, arrautza eta labea ziak hau. Eharra indigo gorkoan ebe. Eta gio bukatzeko baina piperra pregiuta. Eharra zekau. Bueno, hau, erdia. Beste erdia hor txautziko jau. Eta, horra didez, gaztetxo azte zeate, baina jendeak ze edade arte iraute. Horra didez, kontu zibiliko berko zeate, lesioakin, eta hor, ez dakit, ez da, jendeak hor klabikulak eta guendigan osoikan altzaudete, ose. Bai. Zuze puzkatu aldezue. Bai. Zer? Klabikulia eta Ukondua. ukondu. Ukonduare bai.
Nik kalabikulia bakar. Nire klabikula. Eta horra dibidez, ostras, eske, hor moteruak, azkenian, ni lagun bat zega, Carlos Txeka, ezautzen aldezue, motorista Carlos Txeka. Zu gaztia zate, baina igual ezautu Bai, bazue. zautzen du. Agia, guen gainean moton zirkuitotan itzeiten egoten dekena. Danetik, zekak puskautarek. Burnillak zeskak gorpuz guztitikan. Eta ua, endurone asko ibiltzea. Bea, zirkuito azkarrian ibiltze zan, velozidadekoa, baino geho mendian asko ibiltze zan. Eta, hor kontu zibili berko zate, ama bildurrakin egongo, ez da, zirkuitoa jote zen, eta amona eta nola egote dituk hor. Gura ama geratzen da autokarabanan. Amurreza prestatzen. Bai. Zuera gazuen morrua zuen. Ondo. Eta, ez dakit, ez dakazue bildurra adibidez hor, karreran hasieran, nola teatzen zaten danak, o salto bat agero airean ikututa, o zein izaten den momentu tenzuena. Salidan. Edo hor saltzen zaten nian, zea, astuak bezala kartola jarrita eruan moan jote zeate. Salidan apur bat urduri, gero ja... Gero ja bildurri gabe. Bai. Bueno, hemen, irugi jarra jarriko deu, horrela. Ni usten dut hemen dakaula osagaiak beste ogiba betetzeko, eta hor badakat beste ogaza bat. Hemen arrautza bakarra jarrikoet, osagai erdiak jarriko ditugu hemen, eta beste erdiak bestientzako utziko du. Bueno, hor, nahiko gazta, perfecto, ezin hobe. Piperrak erretzea sartuko ditut hemen. Dana indiok zulua, ez da? Bai, Dani. Beste alertu ingoie, Venga, piperrak martxan. Hemen arrautza jarriko deu, arrautzentzako leku ingo deu. Horrela, ingo dutena gazta jarri gainean, eta hau bai joa labea. Bueno, eta gaztakin barroa. Bueno, bikote. Bai, indigo hemen eharra errezeta gabetuzak, eharra indigo horko hone bai. Hau, labea sartu, eta gehur da espikua kanpoatatzea nien jarriko jo gainetikan, eta piperrak ondotikan. Vale, hemen inberetena da. Hau, barruan sartu, eta bagoaz. Bueno, baitxo ingo deuna da pixka eta hau gainetik erretzia, gazta dana urtutzia, eskai pixka botako jo gainetikan, esan dakoa urdea espikoa, eta piperrak onduan lagungarri. Guantxegea gueltan itxo ingo deu, labeko itia eta bitarten hau txikunduko deu, eta patata pare batek jango ditugu hemen horren zaita pintxo bat ez, da? Venga, hemen dakago hau. Guantxegea gueltan. Bueno, piperrak listo, eta labekoare bai, listo. Hemen txe, dana inda dakao. Bueno, bikote, urrena kaskoa garrita etorreko zeate honea, zuek kaskoa garrita transformatu ite zeate, ez da? Jo kaskoak enduta, zintzo? Bai. Me katxiz la mar. Bueno, hemen txe, eharritxu ezekakena honeki. Me katxiz la mar. Bueno, hau, itxalduko jau, behitu hemen, eharra indi jau, gaurkoane bai. Vale, haure itxalduko zua. Bikote, gauzat esango izuet. Kontu zibili, vale? Garrantzitsu nahi, mini gabe bueltatzia etxea, oso ikan. Eta, tente, hanka gainean, ez alde gala, Bueno, hemen txe, ingo deuna da, a ber. Hemen dikan ateatzeko, a ber, hau, horrela xe. Eta, zue, bikote, ze. Kuadrilla, eta jute zaizu ikustea, launak emotosaliak dira, edo ze. Ez. Ez? Ez. Nire lagunak batzuk bai guztetan jaki hori motorrak eta ralixak eta hori. Eta jute zaizu ikustea, ralliak eta adibidez. Bai. Eskoitzan itxen dana. Eskoriatzen iten dana, eta etxe ondo ondalako, ez da? Bai. Ondo. Kotxene bai, kotxene ze, zue motorren hasiz bazinaten 6 urtekin, kotxian 12kin, edo ze. Ez? Gatxiz la, amar, oidekoi. Haue, listo. Eta hemen, gainetikan jarriko jogurda, espiko pixkat. Hola, xe. Eskaiare gainetik botako jo. Eharra platera, hi. Hau, hemen. Eskaia, gustatzen zue espeziak eta holako gauzak. Ez? Ketxupa bai, no? Hori ez. Eta, listo bakau, gaurko platera. Bikote, eskerrik asko tortzeatik. Eta hauek fuerte jarri, Beso onduak, Aitzaldek, ez aikego. Karreran hor minakin bukau, bale? Agurtu lagunak. Aio.